hitz egiten denean, nik uste dut Euskal Herrian, badago lalako bersio ofizial bat egin nahiak. Hemen zer gertatu da, hau eta hau. Bueno, nik uste gauza asko gertatu direla. Eta kontzatzearen arrazoi bazan hori ez. Nola baita ikusteko beste mundu bat ere beste gauza asko gertatzen zirela. Esan bezala, hemen gertatzen dena ez da guztiei gertatu zaiena, baina behitzarnik hemen kontatzen ditudan gauza asko ezagutu ditut, bizi ere bai batzuk, beste batzuk entzun, eta nik uste ez dutela zer ikusirik gaur egun ortodoxiatzat jotzen den historiarekin, eta barrez. Orduan, alde horretatik, desmitifikatzen dena da batez ere igual hori ez, identidadearen kontzeptua. Esan basegol goratzen den novelan ez da bertzen, baina, Stuart Millek esatezun personak askeak izan gintezkela estatua zarago. Nolabait, gure askatasuna mugatzen dugu beti estatura, politikara, baina, hemen ere badago alegin bat askatasuna eta beste esfera batzukera eramateko, ez? Eta nik uste hori dela, eta egia da desmitifikatu egiten direla garai hortako gauza asko, ez? Batzuek gaizki hartuko dute, beste batzuei batzuk ondo, baina nik uste naturaltasunez egina dagoela, ez dagoela asmo txarrez baizik eta, nahi saiatu naiz nahiko modu argian garai hori edo nintzak garai hori islatzen eta eraberean garai horrek kontraesanatzen. Ez dira bakarrak aurko garaiak ere badauzka kontraesanak, baina esango nuke, garai hartakoak oso biziak ziren ere eta animaitzat oso presente nituen. Uste mari maia zuen preti bat jasartu nahi dut aritz eta galetu nahi diot zenbat duen Peruk aritzetik. Badu zerbait, baina nik esango nuke gertatzen dira, azkenean personaje asko daude eta nik uste denek badutela zerbait, ez? Idazlearen zerbait badute. Noski, Peruk dazka 20 urte, bizidun garaiak adazkanerekin kidekitasun asko, eta egia da, gauza askotan oinarritu naiz, nire bizitzako gauza batzuk badaude, fikzioaz pasata, esan bezala zuzenean bizitakoak eta beste batzuk zeharka, batez ere lehenengo zatia. Bigarren zatia nik uste dut idazlea, zentzorka, gehiago urruntzen da personajetik. Personajeak hartzen du bide bat, eta, nik uste bide hori dela lehenengo partean ikusten den zerbaiten konsekuentzia, azkenan ere badago gaztetasunaren lilura eta ilusio eta zapuzte horrek ere zer eragin duen. Gaztetan uste dugu hau eta hau izango dela, marabilloso izango dela, eta urtea pasatzen dira, eta konturatzen gara ez dara marabillosoa, gure bizitza arrunkerian murgilduta dagoela, eta bar. Baina egia da lehenengo partean, materialetik desente, bintzat nire ingurukoa izan dela. Baina horrek ez du esan nahi, personajea ni naizenik, antza izan dezake bai.